Kaixo lagunak, gaur hiru aktoreren arteko elkarrizketa bat grabatzeko ditugun aukera ezberdinez mintzatuko gara. Hiru aktorek eskena bat jokatzen dutenean, ez dute une oro intentsitate beraz eskena hori interpretatzen. Une bakoitzean, euretako bat izango da guretzat interesgunea. Eta interesgune hori aktore batengandik bestearengana aldatu egingo da, interpretazioak eskatzen dien intentsitatearen arabera. Interesgunea aldatzean, ekintzaren ardatza ere aldatu egingo da. Aldaketa hau gidoian zehazten den kontakizunaren arabera egin behar da. Beraz, ekintzaren ardatza eta triangelua zehaztu ondoren, kameraren kokagune edo posizio aukera guztiak eskura izango ditugu berriro. Ikus ditzagun aukera horiek zeintzuk diren. Ikus dezakezuen bezala, hiru aktore ditugu eskena bat antzesten. Hirurak lerrokaturik daude, bik hirugarrenari behatzen diote eta hirugarren horrek aldi berean beste biei behatzen die. Kamera interesgunetik gertu kokatua dago, kanpoaldeko angelu kontrajarrian. Bi kuadroetan aktoreek kokapen bera dutela ikusten dugu. Hiru aktoreek zirkulu erdia osatuko balute, kamerak kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartuko lituzke. Bi kuadroetan aktoreek kokapen bera dutela ikusten dugu. Orain, aktoreek L izkiaren irudia osatzen dute. Kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrietan, angelu zuzena osatzen duten kokaguneetan jarriko dugu. Bi kuadroetan, aktoreak toki berean daudela ikusten dugu. Oso kasu errazak aztertu ditugu orain arte. Aktoreak zutik nahiz eserita jarri baititugu. Irudi adierazkorragoak lortzeko postura ezberdinetan jarriko ditugu. Batzuetan eserita egongo dira, beste batzuetan zutik, edota zerbaiten gainean. Hitz batean esan da, platoaren maila ezberdinak betez. Joku dramatiko bat antzesten duten hiru aktoreak triangeluaren irudia osatzen dutenean eta batek hitz egiten duen bitartean beste biak entzuten ari direnean, entzule biengandik bi ardatz abiatzen dira eskenaren aktore nagusiarengana. Interesgunea bai aktoreentzat, bai ikuslearentzat aktore honengan dago. Antzezpenak irauten duen bitartean bi gauza gerta daitezke. Batetik, interesgunea bi aktoreren artean banatzea eta hirugarrenak bere begirada medio eskenaren aktore nagusia nor den erabakitzea. Eta bestetik, interesgunea hiru aktoreen artean banatzea eta bakoitza plano banatan eskenaren aktore nagusi gisa agertzea. Era honetako eskenak kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartzeko oinarrizko hiru formula dauzkagu. Kameraren kokagune hauek, hemen aurkezten ditugun sei kokaguneetatik bi aukeratuz lortzen dira. Hiru aktoreek triangelu bat osatzen dute. Kamerak kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartzen ditu. Horretarako, kameraren bi eta bost kokaguneak erabiliko ditugu, aktoreak atzealdetik eta aurrealdetik ikusteko. Ekintzaren ardatz neutro batean kokatu gara. Bost kokagunetik hartutako planoak, eskenaren aktore nagusia, kuadroaren erdian eta aurrez aurre erakusten digu. Bi kokagunetik hartutakoak berriz, kuadroaren erdian erakusten digunarren, aktorearen atzealdea erakusten digu. Bi kuadroetan, eskenaren aktore nagusiaren alboetara daudenak, leku aldatzen zaizkigu plano bakoitzean. Hiru aktoreek triangelu edo iruki bat osatzen dute.
Irudi ezberdinak egiteko, bi aktore zutik jarriko ditugu eta hirugarrena eserita. Kamerak kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartzen ditu. Horretarako kameraren bat eta bost kokaguneak erabiliko ditugu. Ekintzaren ardatza diagonalki garatzen da eta eskenaren aktore epailea kuadroaren albo batean kokatzen da. Bost kokagunetik hartutako planoak eskenaren aktore epailea kuadroaren albo batean erakusten digu. Bat kokagunetik hartutakoak berriz, kuadroaren beste alboan erakusten digu aktore epailea. Eskenaren interesaren pisua jasaten duten bi aktoreak toki berdinean agertzen dira, bi kokagunetik hartutako planoetan. Hiru aktoreek triangelu bat osatzen dute. Muntaia aberasteko, aktoreak lehendabizi zutik jarriko ditugu, eta gero aktore epailea eseri egingo da. Kamerak kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartuko ditu. Horretarako, kameraren 6 eta 5 kokaguneak erabiliko ditugu. Ekintzaren ardatza horizontalki doa eskenaren interesaren pisua jasaten duten bi aktoreen artean. Bi aktore hauek aurrean agertuko zaizkigu. Kameraren bi kokagunetik hartutako irudietan, eskenaren aktore epailea kuadroaren ondoan agertzen da. Triangeluaren funtsa ikasi dugunean, aipatu dugu kamera kanpoaldeko nahiz barrualdeko angelu kontrajarrietan koka daitekeela. Kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik filmatu ezkero, talde osoa hartzen dugu. Eta barrualdeko angelu kontrajarrietatik filmatu ezkero, taldearen zati bat baino ez dugu hartzen. Honela, kanpoaldeko angelu kontrajarritik hartutako plano bati, barrualdeko angelu kontrajarritik hartutako beste batek jarraitzen badio, zenbakien kontrastea deiturikoa gertatzen da. Aurreko ataltxoan, zenbakien kontrastea medio, irutik batera eta batetik irura igarotzea lortu dugu. Baina taldea hiru aktorez osatua egon arren, bitik baterako kontrastea ere lor dezakegu. Horretarako taldea bitan banatuko dugu. Kameraren bat kokagunetik, barrualdeko angelu kontrajarritik, bi aktore hartuko ditugu. Eta bi kokagunetik beste aktore hartuko dugu. Hau ere barrualdeko angelu kontrajarritik. Eskena oso bat era honetan filma dezakegu. Alegia, hiru aktoreak banan-banan hartuko ditugu barrualdeko angelu kontrajarrietatik, euren begiraden norabideak zainduz. Bukatzeko, soilik geratzen zaigu egoeraren plano bat eskena garatzen ari den tokia erakusteko. Egoeraren planoa kanpoaldeko angelu kontrajarritik hartuko dugu eta ezin hobe etorriko zaigu eskena behar bezala ulertzeko. Kameraren kokagune paraleloak erabiltzen ditugun guztietan, aktoreak soslaiz agertzen ditugu. Bi aktoreak, hirugarren baten aurrez aurre badaude, eta kameraren kokagune paraleloetatik hartzen baditugu, bitik baterako zenbakien kontrastea izango dugu. Bat kokagunetik, aktoreetako bat hartuko dugu, eta bi kokagunetik beste biak. Eskenaren egoeraren planoa hartzeko, triangeluaren urruneko erpinean kokatuko dugu kamera. Hiru aktoreek zirkulu erdia osatzen badute, hirukotea hiru zatitan bana dezakegu bakarkako planoak lortzeko. Albo banatan kokaturik dauden aktoreak bata besteari begira agertuko dira soslaiz. Eta erdiko aktorea kameraren aurrez aurre. Eskenaren egoeraren planoa triangeluaren urruneko erpinetik hartuko dugu.
Kamerak ardatz berean kokatu nahi baditugu, era honetan filmatuko dugu. Kameraren lehenengo kokagunetik talde osoa taldeko planoan hartuko dugu. Eta bigarren kokagunetik eskenaren aktore nagusia gerriko planoan. Antzezpen batean, hiru aktore dauzkagunean, binaka har ditzakegu plano bakoitzean. Aktoreetako bat, bi planoetan agertzen dena, pibote gisa erabiltzen ari gara. Ikus ditzagun, pibotea erabiltzean, filmatzeko ditugun aukerak. Hiru aktoreek triangelu edo hiruki bat osatzen dute. Kameraren bat kokagunetik aktoreen egoeraren planoa lortzen dugu. Bi eta hiru kokaguneetatik hartutako planoek aktoreak binaka erakusten dizkigute. Plano hauetan grisez jantzitako aktoreak egiten du pibotearena. Aktore hau pantailaren alde berean agertzen zaigu eta objektibotik gertuen. Ohar zaitezte kameraren bi eta hiru kokaguneak angelu zuzenean daudela. Irudi joku polita lor dezakegu, kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrietan kokatuz, pibotearena egiten duen aktorearen ingurumarian. Hauexek dira irudi horiek. Hiru aktoreak lerrokaturik daudenean, erdian dagoen aktoreak bete ohi du pibotearen papera. Kasu honetan, grisez jantzita dagoenak. Aktore pibotea bi planoetan agertzen da. Kameraren bat eta bi kokaguneetatik honako irudi hauek hartzen ditugu. Ikus dezakezuen bezala, pibotearena egiten duen aktorea kuadroaren alde batetik bestera igitzen da. Aktore honek paper garrantzitsua jokatzen du aurrez aurre duen aktorearekin batera. Eskenaren aktore nagusiak ere egin dezake aktore pibotearena. Horretarako, aktorearen bularreko plano batez baliatuko gara. Eskena hiru aktore antzezten dute eta kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik filmatuko dugu. Hiru aktoreek triangelu edo hiruki bat osatzen dute. Kameraren bat kokagunetik hirukotea hartzen dugu eskenaren aktore nagusia aurrez aurre dagoela. Kameraren hiru kokagunea eskenaren aktore nagusiaren atzean dago eta handik beste bi aktoreak hartzen ditu aurrez aurre. Bi kokagunetik eskenaren aktore nagusia hartzen dugu bularreko plano batean. Une honetan aktore nagusia aktore pibote ere bada eta bere eginkizuna kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartu ditugun planoak lotzea da. Elkarrizketa duen eskena baten pisu guztia hiru aktoreetatik birengan jarri nahi dugunean, hauen antzezpenak pantaila partzialki edo osorik bete dezake. Partzialki planoan hiru aktoreak erakusten ditugunean eta osorik planoan soilik bi aktore horiek erakusten ditugunean. Ikus ditzagun oinarrizko adibide batzuk.